Audio Jungle. Eskuetan bilduta edan Lanbroak dakarren euria. Pasaden astean, ura, klima aldaketa eta Pirinioak ardatz dituen Piragua proiektuaren baitan, Pirinioen bi aldetako 23 zientzialari elkartu dira Elizondoko Arizkunenea kulturetxean. Iñaki Antiguedad eta Ane Zabaleta Euskal Herriko Unibertsitateko hidrogeologoekin solastu gara. Proiektua ikusten duzuenez, proiektuaren akronimoa edo da Piragua. Piragua da Europako proiektu bat, Europak hainbat deialdi baditu gauzak egiteko eskualdeka, eta badago bat Poktefa izenekoa, horbean agertzen da, eta Poktefa da Espainia, Frantzia eta Andorra, hor buelta hortan. Eta batez ere Poktefa deialdi honetara aurkezten diren proiektuak dira Pirineoetan egiten direnak, eta gurea Piragua da, Pirineoak hartzen ditugu, eta akronimoa bera dioenez, gure proiektu honen interesa da ura eta Pirineoak. Eta badago hirugarren elementua funtsezkoa eta da klima aldaketa. Hain zuzen ere, proiektuaren helburua, edo hasieran egiten dugun galdera da, klima aldaketa hor dago, zalantzazko gerora begira, baina zalantzak zer gertatu daiteke Pirinioetan, klima aldaketaren eszenario horietan, balizko horietan, uraren ikuspegitik. Eta hori da, egun hauetan hemen Arizkunenean kulturretzean eta Pirineo osotik, bai iparraldetik, bai hegoaldetik etorritako zientzialariak eta mahai gainean jarri ditugun galderak, ezta? Eta erantzunak orain ematen ari gara, asko falta dira oraindik ere. Badira Pirineotatik hegoaldea nolabait da Euskal Herrikoak, Aragoikoak, Katalanak, iparraldekoa bada Languedoc-Roussillon, Montpellierreko jendea egon da, eta gero Akitania eta Midi-Pirene, hau da, Toulousekoak. Totalean hemen egon gara 21-22, eta bakoitza bere ikuspegitik, urari lotutako arazoak, bai gaurkoak, bai gerokoak ere askotarikoa dira Pirineoan. Horregaitik alde batetik ari gara uraren inguruko gauzak eta informazioa batzen eta gerora etorri daitekena, eta hau eta bestea eta Pirineoen eskala osoan ari gara lantzen, baina gero proiektuaren barruan badira kasu zehatzak. Eta hemen bilera Elizondon egin izanaren azalpena edo zergatia da, gu hain zuzen ere Euskal Herriko Unibertsitatekoak, gero esango dugun bezala, hemen ari gara bidasoa hartu dugu bere osoan, arro interesgarri modura, urari begira, gerora begira ere, hainbat kontu lantzeko, ezta? Hori da, hemen egon izanaren arrazoia. Askotan Pirineoez eta ari garela jendeak imaginatu egiten ditu, mendiak eta ibilbideak eta goiko aterpeak eta auta bestea, ezta? Baina guk guretzat importante diren puntu bi badaude. Bata, Pirineoak dira, gero bai hegoaldean Ebro osoan edo Bidasoa inguruan, kasurako, eta bai iparraldean, bai batez ere Garon eta Aturri ibaietan eta horra doazen uren sortzaile Pirineoak dira. Oda, guretzat gu Pirineoak ikusten ditugu mendialdeak eta bai, baina batez ere uren sortzaile, ur baliabideen sortzaile, gero bai akuiferoen bidez eta batez ere erreken bidez urroie badatoz hegoaldera, badoaz iparraldera eta gero jendeak erabili egiten ditu 11 gauzetan, 11 demandatan, inkluso apetentzietan ere, baina Pirineotatik oso urrun. Baina, karo, azken finean badago dependentzia bat importantea Pirineoek
edo Pirinioetan sortzen den ur horretatik, ez? Orduan hori da evidentzia bat. Eta gero badago evidentzia baino premisa edo hartzen duguna eta da, Pirinioak eta ur sortzaile dira, baina klima aldaketa hor dagoela eta zalantza eta zer gertatuko da. Eta gure premisa eta neurri batean evidentzia izaten ere hasi da mendi edo inguru menditsuetan, esate baterako Pirinioak kasu, klima aldaketak ekarriko dituen ondorioak, bai prezipitazioen aldetik, bai lurraren aldetik, bai temperaturan aldetik, eta segurasko handiagoak izango dira horiek, handik kanpo ekarriko dituena baino. Horrek esan nahi du, gaur egunean Pirinioak eta badira ur baliabideen sortzaile eta emaile, gerora begira zalantza asko daude, ia horrela izaten segituko duten ala ez. Horrek esan nahi du, gaur egunean Pirineotako uretatik biziren sistema, biziren jendea, biziren hainbat eta hainbat jarduera ekonomiko, sektore lehenengoa, bigarrena, hirugarrena, nahi beste, ia gerora begira ere zernolako mugak edo izango diren eta ia esote garen hazi behar gauzak berpentsatzen, ez? Baina, hori da gure eskuan dauena. Gerora gertatuko dena ez da izango orain artekoa, horrek esan nahi du, ikerketa asko dago egiteko eta bidasoan ere, konkretuan, aspektu batzuk eta ari gara jorratzen hemen adaptazio eta esaten den horretan, adaptatu behar gara, egokitu. Hori esatea erresa da, baina gero 11 gauza dira horre kontuan hartu beharrekoak, eta gu momentuz, lehen esan bezala, erantzuna baino galdera dauzkagu, baina espero dugu datorren urtean bidasoan ere kapaz izatea halako hemengo eragile sozioekonomikoekin bilerak egin eta behintzat gure emaitzak eta erantzunak eta ematea, ez da. Ikertzaile zer hortan kezka badago, hain zuzen ere ikertzaileak gara eta ikusten dugu ikerketa egin beharra, zabaldu beharra ere ez, gizarteratu beharra, baina guk eskatuta gaude, gure ustez garrantzia handikoa diren hainbat gauzari ez zaio gero garrantzia ematen. Askotan gero administraziotik edo edabideetatik eta badatoz eta ezu. Zer gertatuko da 2040 urtean ez dakin nongo ezegunea, nongo erreketan, eta ezu, bate daki, badagoz tendentzia batzu, joera batzu, baina guk ikertzaileon artean argi dago, eta hori da gure kezka, oso gutxi ezagutzen dugula gerora begira zer gertatu daiteken. Orduan, gure apostua da ezagutu beharra. Eta hori ez da erraza, hori ez da arratzalde bateko kontua. Hori da talde askotarikoa bildu, proiektu honetan ari garen bezala, ikuspegi desberdinak, jendea hona etorri dena apur bat harrituta geratu da, ez? Etorri dira Kataluniatik, Aragoitik, Langedor, Rosillon, eta esaten dute, bidazoan 2000 milimetroko euria duzue bataz beste, 2000, Pirineotan ez pentsa honen moduko eskualderik eta dagoenik, eta jende esaten du, hemen ez duzu ur arazorik izango, segun, hori da konkretuan hemen ikertzen ari garena, ez? Baina, labur bilduz ikertzeren artean kezka hori egon badago. Horretik askotan gure borroka izaten da diru funtsak eta lortu, ikerketa posible egiteko, jende gaztea sartzeko ikerketa hortan, baina gero horre badauka bigarren parte oso importante bat, eta inkluso hirugarrena. Bigarrena da, zabaldu egin behar ditugu, kaleratu, gizarteratu, gure jakintza zein den, eta non dagoen jakintza horren hutsuneak. Oraindik asko daude, eta beste haratago joan da administrazioari begira, azken finean hemen hainbat gauza berpentsatzen hasi behar dira, lurralde antolamendutik bertatik hasita, eta hori ja neurri batean administrazioa jo beharko luke hor motore modura, ez? Eta egia da proiektu honetan ere Nafarroko gobernuko teknikari batzuk ari direla gurekin, atzo bertan egon ziren, eta oso emankorra izan zen eurekin izandako hartu eman hori tekniko-zientifikoa, ez da? Proiektue daukaten arazo bat da, proiektue badaukatela denbora mugatu bat. Konkretuan Piragua honek baditu 3 urte.
Horrek esan nahi du, gu datorren urtearen amaieran, abenduan, baina gure emaitzak eta aurkeztu behar ditugula. Baina klima aldaketari lotutako gauzek eta ez daukate halako epe motzeko amaierarik, ez? Beraz, gu modu batean edo bestean, segituko dugu gerora begira ere. Baina bai behintzat nahi genuke, datorren urteko udazkenean edo azkene aldera edo, zuen laguntzaz ere, edabideen laguntzaz ere, leku baten edo bitan hemen Bidasoan hartu deitu eragile sozioekonomiko ambientalak edo udaletako jendea eta orduan behintzat eurekin planteatu dokumentazioa tartean, zer atara dugun, zer daukagun argi, zer ez daukagun bat ere argi, baina segitu behar da hori ere argitzen, eta jendea behintzat klima aldaketa entzuten duenean, apur bat hobeto ezagutzea zer esan nahi duen horrek Bidasoan datozen hamarkadetan. Ze hori zehazten ez dugun bitartean klima aldaketa da hizkuntzaren komodina, ez da? Eta ez nahi dugu zehazten hasi. Dakigula eta ez dakiguna saiatzen jakiten, ez da? Lehengoari lotuta klima aldaketa, jende guztia, keska gehiago gutxiago klima aldaketa hor dago eta guk esaten dugu klima aldaketa holan esan da, igual ez da oso, batzuk hasi dira esaten klima arriskua. Klima arriskua, klima aldaketaz ari garenean ari gara bidean datorren arrisku importante bati buruz. Eta arrisku horrek hainbat ondorio izango ditu. Guri zuzenean ikertzaile modura interesatzen zaigun arrisku helburu hori da ze gertatuko den urarekin. Bai erreketan, bai akuiferotan, ura, ze gertatuko da. Eta ez da berdina izango neguan, udazkenean, ari gara ikusten gero eta udazkenak gero eta udaren azkenak, edo azkenago direla, eta guretzat konkretuan Bidasoan helburua zentratuz, orain esango dugun bezala, gure interesa da, gure abiapuntua da, lurzoruek garrantzia handia daukate. Segun ze apostu egiten dugu lurraldearen antolamenduaren aldetik, segun ze garrantzia ematen diogun basoei edo plantazioei edo larrediei edo biharretziko euriak modu batean edo bestean banatuko da eta helduko da erreketara. Horren, guretzat importantena konkretuan da basoek, plantazioek, larrediek eta bakoitza badauka eragin diferentea. Horren, biharretzi, ez dakigu ze euri mota etorriko den, ze temperatura edo, baina jakin behar dugu, prestatuta egon behar gara esateko. Leku batzutan agian ez da komeni basoa jartzea, are gutxiago plantazioa. Baldin eta hor inguru horretan nonbaiten berago erreka bat daukazun edo manantiala urbegi bat daukazun, herrirako ura baliatzen duzuna. Ulertzen, horren duzu, horko ura baliatzen baduzu, egin behar duguna da bermatu biharretzi, manantial horrek edo errekatxo horrek segituko du ura ematen, kalitatekoa zuek elikatzeko beste, hornitzeko beste. Eta horrek esan nahi du, agian, buelta hortan, lurralde zer hortan, gaur egun dauzkagun edo bidean diren apostu batzuk ez dira egin beharrekoak eta berpentsatu egin behar dira ere lurraren erabilerak. Eta hori da Bidasoatik egin nahi dugun ekarpena edo proiektu osoari, ez da? Bueno, Iñakik esan duen bezala, Piragua proiektua bi eskalatan egiten dugulan, bai? Alde batetik Pirineo osoko eskalan, eta eskala handi horretan niri egokitu zaidan lanetako bat da Pirineotatik datozen erreketako bai alde batean eta bai bestean, iparraldean eta hegoaldean erreketako emarien analisi bat egitea. Hau da, badaude Pirineotan zehar, hainbat ibai eta erreketan, kontrol puntuak, non egunero edo 10 minuturo neurtu egiten den zein den hortik pasatzen ari den emaria. Eta kasu batzuetan, serie hauek nahiko luzeak dira.
Orduan, serie luzeak dauden kasuetan egiten ari naizena da atzerantza begiratu eta ikusi ia zein eboluzio izan duten emari horiek azkeneko 20, 40 edo posible bada 60 urtetan. Eta honek ematen diguna da atzetik honantza begiratuta zer gertatzen ari da, ez? Gure emariekin nola aldatzen ari dira. Ez bakarrik urtean zehar pasatzen den ur kantitatea txikitzen edo handitzen ari ote den, baizik eta baita denboran zehar emari horiek daukaten banaketa aldatzen ari ote den ere. Noiz daukagu, agian ikusten beste leku batzuetan ere ikusi dugu eta oraindik hemen emaitza definitiborik ez badaukagu ere, daukagun susmoa da antzera gertatzen dela, gero eta emari bajuak, emari txikiak, udakoak edo udazkenaren hasierakoiek gero eta txikiagoak direla. Eta gainera denboran gero eta gehiago luzatzen ari direla, ez? Egiten ari gara azterketa hori Pirineo osoetarako. Metodologia bera erabiliz eta beraz ikusteko espazialki diferentziari badauden, ez? Eta zein den Pirineo oso horietarako ematen ari diren joerak edo. Hori eskala handienean edo, eta eskala txikiago baten proiektuak baditu hainbat ikerketa puntu edo, konkretuak. Problematika desberdinak aztertzen ditugu leku desberdinetan. Batzuk aztertzen dute irrigazioarekin lotutako kontuak, beste batzuk elurrarekin, badaude hainbat gai eta horietako bakoitza leku desberdinetan aztertzen da. Eta gure kasuan, Euskal Herriko Unibertsitatean, eta ni hortan ere banabil, aztertzen ari gara Bidasoa arroan, lurraldearen erabilerek ur baliabideetan izan dezaketen eragina. Klima aldatuko da, baina lurraldearen erabilerak ere aldatuz doaz denboran zehar. Eta beraz, bi eragin horiek, nola eragingo duten azkenean, emarietan edo akuiferoetako ur kantitateetan. Jakin badakigu, lurraldeen erabilerak ur baliabideetan eragina dutela, bi modu desberdinetan. Landaretza aldatzen denean, landaretza bakoitzak ur kantitate desberdina konsumitzen du. Ez da berdina belarra edo basoa gaztea edo zaharragoa den, eta ur kantitate desberdina behar du hazteko. Hori da ur hori konsumitzeko modu bat. Baina bestalde, erabilera desberdinek eta landaretza desberdinek badaukate ere lurzoruaren ezaugarrietan bere eragina. Eta lurzorua da azken finean, euri ura iristen denean, euri ur hori nola banatzen den erabakitzen duena edo. Lurzoruaren ezaugarri desberdinek eragiten dutena da, ur gehiago edo gutxiago gainazaletik zuzenean errekara doala, edo ur hori infiltratu eta denbora gehiagoz, lasaiago, pausatuago iristea errekara. Eta pausatuago iristen den ur horrek nolabait mantentzen du gura errekan, euririk egiten ez duenean. Orduan, bi kontu horiek kontutan izan behar ditugu lurraldearen erabileraren azterketa egiten dugunean, eta honek ur baliabideetan duen eragina aztertu nahi dugunean. Eta hori da pixka bat Bidasoan egiten ari garena. Lurraldearen erabilera desberdinetan ikusi lurzoruan nolakoa den, eta ikusi nola erantzuten duen euriaren aurrean. Eta beraz, erantzun honek eta lurzoruan uraren ezetasunak nola evoluzionatzen duen, eta honek emango digu jakintza pixka bat edo ezagutza pixka bat jakiteko eragin hori nolakoa den erabilerak eta ur baliabideen artean.
Proiektuaren lehenengo fasean egin duguna izan da gehien bat datuak bildu eta bidasoa arroaren hainbat puntutan kontrol estazio batzuk edo ipini, gauza desberdinak neurtzeko. Errekatan hainbat puntutan badaude Nafarroako gobernuak eta Kantabriko Konfederazioak ere badituzte hainbat puntu non erreken emaria neurtzen duten. Guk hor informazio gehigarri batzuk lortzeko beste aparatu batzuk ipini ditugu. Jakiteko ur hori nolakoa den eta momentu bakoitzean gutxi gorabehera nondik datorren. Eta bestaldetik egiten ari garena da, edo ja parte baten behintzat eginda daukaguna, erabilera desberdinetako lekuetan zoru laginak hartu eta hauek analizatu, ikusi nolakoak diren. Eta orain laster baten, segurazki datorren astean egingo dugun beste kontu bat, martxan jarriko dugun beste kontu bat, izango da Saldiaseko eremuan, badaukagu hor eremu komunal bat, udaletxearekin eta hitz eginda daukagu, eta horri piniko dugu lurzoruaren ezetasuna jarraian neurtzeko aparatu batzuk erabilera desberdinetan. Leku oso txiki batean, badaukagu larrea, badaukagu iratzeak, badaukagu plantazio bat, eta badaukagu hostozabalen basotxo bat. Eta ikusiko duguna da, horren azpian dagoen lurzoruan, nola doan aldatzen ezetasuna euria egiten duen bakoitzean. Eta beraz, erabilera desberdinen eragina, ura zoruan mugitzeko modu horretan. Bueno, ez dakit ditugun galdera guztiei erantzuteko denbora emango digun, 3 urte agian badirudi asko dela, baina ikerketaren aldetik ez da gehiegi, baina gutxienez jakin nahi genuke hein batean behintzat erabilera desberdinek zein eragin daukaten lurzoruan eta beraz horrek ura urbaliabide bihurtzeko prozesu horretan. Honek zer esango digu? Lehen Iñakik ere aipatu duen bezala, agian edozein lurzoru erabilera ez da egokia edozein lekutarako. Kontua ez da erabilera bat bestearen gainetiko bestea, baizik eta lekuan leku egon daitezkeen arazo, egon daitezkeen beste ingurumarien arabera, erabakiak hartzen dituzten horiei, lurralde antolamenduaren gainean erabakiak hartu behar dituztenei informazioa ematea. Eta esatea, hemen agian ez da komenigarria plantazio bat ipintzea, plantazio hori ipini nahi baduzu, hobeto litzateke beste leku konkretu batean izatea, eta aldiz, hobea litzateke larreak mantentzea, eta informazioa izan dezaten, holako erabakiak hartu behar dituztenean, jakinda aurrerantza begira, klimak esaten digula, segurazki lehorteak gero eta bortitzagoak izango direla eta uholdeak ere gero eta arriskutsuagoak izango direla. Azkenean, kezkak kezkak antzekoak dira, eta kezkak oinarrituta daude gehien bat ezagutza faltan edo, ezagutza behar dugu. Askotan usteetan edo premisetan oinarritutako erabakiak hartzen dira, eta guretzat ikertzaile moduan garrantzitsuena da ezagutzea. Ezagutzea zein den urbaliabidek izaten ari diren eta izango duten eboluzioa, eta kasu honetan, kasu konkretu honetan, proiektu honetan, lurraldetik bertatik zein erabaki hartu ditzakegun ondorio horiek nolabait arintzeko. Horiek dira gure kezka nagusiak hemen. Eta beraz bi aldeetan antzekoa dira. Egia da, egoerak ez direla guztiz berdinak, baina batzuetan zaila egiten zaigu ere egoera desberdinak konparatzea.
Ze Pirineon alde batean eta bestean dauden datuak, bai ur konsumoenak edo erabilerenak edo bueno, uraren inguruan dagoen informazioa modu desberdinetan neurtzen da eta jasotzen da. Eta proiektu honetan egiten ari den lanetako bat, lan garrantzitsuetako bat da, dena hizkuntza berean eta modu berean ipintzea konparagarria izateko eta benetan jakiteko ia egoerak oso desberdina diren edo antzekoak diren. Gero, egin duguna izan da, talde desberdin bakoitzak gai desberdin baten inguruan lan egin du. Orduan, bueno, bai, igual, iparraldean lan egiten ari dira, hidroelektrikek izan dezaketen eraginarekin edo soikastegietan egon daiteken eraginekin. Hegoaldean gai horiek ez ditugu ikutzen, beste gai batzuk, baina azkenean ondorioak guztientzako baliagarriak izango dira. Beraz, bueno, azkenean tokian tokiko azterketak egingo dira, baina azterketa horien emaitzak baliagarriak izango dira nolabait Pirineo osorako. Aldaketa itzela izan da, ez? Atzo hemen bilduta egon garenok aukera izan genuen Nafarroako gobernuko jendearekin pixka bat irtera bat egiteko arroan zehar, autobus bat hartu eta joan ginen hainbat lekutara Bidasoako arroan zehar, eta saldu ziguten eta oso argi ikusten da urte desberdinetako argazki aereoak konparatzen baditugu zeintzuk izan diren aldaketak, ez? Orain dela 50 urteko edo 60 urteko argazkiak begiratzen baditugu, laborea zegoen leku askotan. Orain ez da holakorik ikusten. Basotu egin da asko, azkenengo urteetan, 50 hamarkadetan, pixkanaka basotzen joan da arroa, erabilerak aldatzen joan dira eta modu garrantzitsuan. Eta momentu honetan ere, badirudi aldatzen ari direla, ez? Jendearen jarduera ekonomikoa aldatzen den heinean, lurzoruaren erabilera ere aldatuz doa, abeltzantzarekin lotuta dagoen erabilerak, agian gero eta gutxiago dira, eta abeltzantzak utzitako lurroiek normalean ez bazaie beste erabilpen bat ematen, pixkanaka basotzen joaten dira. Eta hori, urte desberdinetako argazkia konparatzen joaten bagara, oso ondo ikusten da. Eboluzio importantea egon dela azkenengo urtetan, eta esperotzekoa da aurrera begira ere jarduera ekonomikoak aldatzen doazen heinean aldatzen jarraituko duela. Beraz, kontutan hartzekoa, ez bakarrik kliman emango den aldaketa, baizik eta baita erabileretan ematen dena, noski. Kontua da emaitzarik oraindik ez daukagula. Oraintxe ari gara datuak jasotzen horiek aztertu eta emaitzak etorriko dira datorren urtean edo datorren urtearen amaieran proiektua amaitzen denean. Beraz, harritu gaituenik momentuz ez, ezta? Agian hori niri gehien edo zailtasunik handiena askotan da zea desberdinek, administrazio desberdinek edo Pirineotako iparralde eta hegoaldean datuak jasotzerakoan modu desberdinean edo metodo desberdinak erabiltzeak gero asko zailtzen du lan bakar bat egin ahal izatea Pirineo osotarako, ez? Eta horrek eskatzen digu lan estra bat edo hori gehiago sakondu beharra horretan, eta beti ez da erraza dena hizkuntza berera ekartzea. Baina hori da, egiten ari garen esfortzu bat ere, uste dugulako importantea dela Pirineoak bere osotasunean eta modu berean aztertzea. Eta proiektu honek utziko duen emaitzetako bat ere izango da hori.